Ongi etorri do it yourself IoT irekia ikastaroko beste bideo batera. Aurreko bideoan OpenHub-en ezaugarriak ikusi ondoren, prest gaude dagoeneko gure jomigailuak sisteman integratzeko. Has gaitezen! Badakigu OpenHub-en teknologia berri bat erabili nahi dugun bakoitzean, bere baindina instalatu behar dugula. Beraz, kasu honetan, MQTT baindina bilatu beharko dugu. Baina aurreko bideoetan azaldu genuen bezala, zer elementu izan behar du gure sistemak MQTT sare bat sortu ahal izateko? Hori da, broker bat. Zorionez, OpenHub-eko azkeneko bertsioan oso erraza da MQTT broker bat instalatzea, hiru klikekin martxan edukiko dugu eta. Lehenengo, paper UI noski, addons botoia sakatu. Ondoren, MISC atalean sartu eta amaitzeko, embedded MQTT broker addoneko install botoia sakatu. Itxaron segundu batzuk addona instalatu arte eta... Kito, brokerra prestutzi dugu. Brokerra instalatu ondoren, MQTT baindina instalatzea izango da urrengo pausoa. Horretarako, addonseko baindin atalera joan eta search jartzen duen tokian MQTT hitza idatzi. Ateratzen den emaitzaren install botoiari eman, segundu batzuk itxaron eta... Listo! Baindina instalatu ondoren, inboxean MQTT broker izeneko sarrera berri bat azaldu dela nabaritu daiteke. Eta zer da hau? Orain arte, bi addon desberdin instalatu ditugu. MQTT-ko brokerra eta MQTT-ko baindina. Baina ez dugu bien arteko loturarik sortu. Zin hau, hain zuzen, gure MQTT B0-aren baindinaren konexioa kudeatuko duen elementua da. Hau garbi edukitzea garrantzitsua da. Brokerreko konexioa, zin baten bitartez errepresentatzen da MQTT-ko baindinan. Aldi berean, baindinak broker batera baina gehiago konektatzeko ahalmena du, eta horretarako zin bat sortu beharko dugu broker bakoitzerako. Gainera, baindinak sarean dauden brokerak aurkitzeko ahalmena du, eta horregatik azaldu zaigu automatikoki. Inboxeko elementua sisteman sartzeko, ezkerrean duen Add botoian klik egin eta hurrengo leioan Add as a thing. Ui? Zer gertatu da berriro? Inboxean gure homi elementua azaldu da bapatean. Lehen esan dugun bezala, hau OpenHub-i bertsioaren berezitasun bat da, orain, baindin askok bere ingurunean dauden zingak automatikoki aurkitzeko gaitasuna baitute. Primeran, zinga importatu botoi urdinean eta gero Add botoian klik eginez. Dena ondo dagoela egiaztatzeko, zing satalera bueltatu eta begiratu gure zinga online dagoen ala ez. Niri dena ondo atera zait, zuei ere ez da? Pozten naiz. Amaitzeko, multisentsoreak ematen digun informazioa OpenHub-en sartzea besterik ez zaigu falta. Nola deitzen da OpenHub-ek erabiltzen duen sistema gure sentsorek neurtzen dituzten magnitudeak errepresentatzeko? Itemak. Ez ahaztu hitz hori, urrengo bideotan asko erabiliko dugu eta. Zingaren barruan sartzean, esketxean definitu ditugun hiru propertiak channel bezala azaltzen direla ikusi daiteke. Beste bideoan egin genuen bezala, channelak itemekin linkatzeko borobil urdina erabiliko dugu. Temperature channelarekin hasiko gara. Create new item, logela, gidoi basua, temperatura izen bezala, logelako, temperatura, labelean, eta beste guztia dagoen bezala utzirik, link. Beste bi channelak ere gehitu, logela, gidoi basua ezetasuna, eta logela, gidoi basua telebista nein bezala erabiliz. Label bezala, logelako ezetasuna eta logelako telebista erabiltzea gomendatzen dizuet, baina beste zerbait jarri dezakezue. Multisentsoreak bidaltzen duen informazioa ikusteko, oraingoz, kontrol menua bakarrik ezagutzen dugu, eta bertan, zingei lotuta dauden itemen balioak ikusi daitezke. Itxura ona du, ez? Telebista pizten baduzue, node MCU-aren relea pizten alda? Zorionak! Eta honekin amaitzen dugu homi baindinari buruzko bideoa. Zer moduz joan da dena? Arazoren bat? Urrengo bideotan OpenHub-ek ematen dituen aukerak aztertuko ditugu datuak era desberdinetan bistaratzeko. Gero arte!